denok, eguerdion eta ongi etorriak. Txorionera, Patrizia Biteli eta Zigor Iturrietak aurkezten duten sukaldaritza saiora. Segona, eta saia, nola, zedituen, Gaur, dotore, berde txuriz etorri gara. Bai, Lejoa Merlaneko saltzaiak ematen du. Brokak, destornia, danoti daukagu, eskartu behar dezuena. Errezetak ere. Eta, ikusita hemen zer daukagun. Zer prestatu behar du Zigorrek. Atza aurreatu nizuen, aldrebeskeri bat. Aldrebeskeria deitu dio gaina erzetani. Marmitako, baina musikak, dalgak. Bai. Eta katxubuxi? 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 Zera katxubuxi? Katxubuxi. Bai, hori ingo dut, marmitako bihurrikeria bat ingo dut. Azkenean, legoen esan izun, nola hartaken liburu batean 3-4 errezetetan, egaluzia eta atuna agertzen dian, musikakin, dalbertxikoekin. Eta guk ingo duna da, holako, piper txorixero eta musikarekin saltza bat, eta ero patatak horri ingo ditugu, eta egaluzia hor bukatuko du, marmitako bat izango esan moduan. Eta arraiz salda erabili beharrean, daxi salda ingo dugu. Baina hori kontoko zu, nola ingo duen gero pixkanaka. Jakin behar dena da, bigarren errezeta moduan, zer daukagun. Jo, ez que zuko, hainbeste dotorezia sartu duzu programa horreten ni, orekatzeko, zeze simplia, xume-xumia, ingot leka pure bat, ogitxi gorkiekin. Ja, baina, ez. Leka krema bat egingo dut. Horrekin ja, krema purea ez, krema ja da, ez? Kremarako zehose holan krema bia da gazta o gurina, nik ez dut agarreko. Ez, krema purea inda da, krema. Bai, balio digu. Bale, banik krema. Da, zuk marmitako aldrebeskeria. Eta nola ingo dugun? Bota. Lehenengo konbu algarekin eta katxubuziarekin daxi salda ingo du. Tipula txiki moztu, erregosten jarri, horri piperra gehituko digu, gero tomateak aldarreztatuta txikitu eta horra gehitu, piper txorixeroak ere barrua sartu gehitugu, eta saltza ordu erdiz irakiten izan ondoren, birrindu ingo dugu, eta hor kraskatutako patatak egiten jarriko ditugu. Patatak 25 minutuan egin da egongo dira, egaluzean laukitxo eta moztu, bertara bota, beste 2 minutu izango dugu, eta jarraian zerbitzatu. Oso ondo? Orduan, lehengo eta behin, alga, konbu alga, behitu. Hau, beratzen jarri dut egin dala ordu erdi. Ostras, maindire bat emoten da. Behiru, zako alienigena bilakatu dan. Hau nola ingo du, daxi saldeiteko, urrotzetik hasita abiatuta, alga, hidratatuta, sartuko dugu, eta irakiten hasi berdanean, mikastu egiten du alga honek irakiten badu. Irakiten hasi berdanean, atera ingo dut. Kanpora atakot, eta katxubizia botako diot. Eta orduan, irakiten hasten denean, itzaldu ingut, eta 10 minutuz pausatzen utziko du. Eta gure salda, gaina egaluze zapore pila bat izango den salda, egin da egongo da. Hori izango da bakarrik, hori. Gero, oin jungun estipula eta erregosten da jartzen, eta hor, tomateak aldarraztatzeko ure irakiten dakat. Ze kontako txulo lehenko, tomaten inguruan edo daxi saldan inguruan? Katxubuxia sartzen duzu daulan, edo zein edo zu, zertaz nahi duzu? Berden jat. Beto, ni lehenengo igual, ja, oin erabili behar do? Vale. Katxubuxi. Katxubuxia, eske, Japonen egon azuda honetan, katxubuxia ekarri dut. Bai. Bai, eta egisa da, Zigorrek ontsin bidaoela, sopa bat, salda bat geixau, daxi salda ditzen dela, eta sukaldaritza japoniarrian asko erabiltzen dela oinarri bezala. Adibidez, asko ezagutzen dugun miso sopa, horren oinarrixa izango zen daxi salda bat. Eta daxi salda beti itxen da, hori konbu alga purtsu batekin, eta katxubuxiakin. Katxubuxia, hemen ikuste dituzue, pasako ez da zu platertxo bakarrik ikusteko. Hemen, igual, bakarrik, 8 gramo edo gongo di, honek ez dau, isa ezebe pixatzen. Hau da, egalaburra lehortuta, gero itxen daue olako eskatatan lehortuta eta ketua. Orduan da oso fina, emototza egaluze zapore pila bat, saldei eta han erabiltzen da alde batetik salda iteko, baina bestetik bebai erabiltzen da adibidez, hango japoniar tortillai, lan gainetik botateko, gainera beruakin mugitu iten da, eta emoten dau, zeuzoran bizit dela, ez dakit politxa eta ikusgarrixa da ikusteko. Guk pizzeria baten hartu ginen olako pizza japoniarra, eta zan pizza oinarrixa napolitana, pizza italiarra, eta gero gainetik hau botatzen sotzien, holan alga batzuk, eta benetan oso goxua. Eta kalitateak bai badauz, batzuk industrialak die, beste batzuk Japonien ikuste dituzue, zela itxe dituzten artisauak, eta benetan bertako osagai bat oso berezia dana, eta hemen
lortzeko, bueno, gero ez eta errexagoa, baina saia Internetez bai. lortu alda. Saia urtietan saia izan dana. Hau izango zen gure hemengo, hauek aragizalda pastillan oinordekoa, olenguzu bat, eta asko erabiltzen da, zaporeak eta altzatzeko, eta egia da, berezia dauka usaia. Zu paketea irekitzen duzu, eta lantaldean ireki dugu, eta esan du, honek indarra dauka, honek dauka... dordoka janari usaia. Bai, baten du baina. Eskata, olako eskatak, auskalo, arrai zer ematen dioten jendeak. Olako eskatan itxura dauka, baina zapore handia. Zapore handia eta salda karratutxo horrekin alderatuta be, askoz be osasuntxoa bazez. Karratutxo horrek, aukitzen dabe, altxagarri, zaporian altxagarri pila bat, gatz pila bat, eta hau bakarrik arraina da. Beraz, ez da bakarrik arraina, hola ez dut usteaz. Hau bera arraina da bakarri. Hor da ona da arraina apiko da igual gatzapur bat eta ez, gurea hau da arraina 100%. Aupegi arraroak ikuste ditu. Zein egin dutzu kasu, horri, gabonetan prestatu hori da, gure lantaldeko sukaldaria. Guk egia esan, guk bere adierazpena jarraitzen ditu, bera gor jartzen ditu olako arbel batean, zer esan da, sukaldeko kontuak dana berak egiten dizkigu, gure txef goren eta ikusgarri hori. Bueno, hori katxobuxia eta konbu alga egisa da Japonean ekoizten dela 180 hau, astegietatik dator, hau da, eurak eukitzen dabe, alga astegiak bebai, itxuste, eta elda erabili soparako, eta bebai, hola, entzalada desberdinak eta itxuste, eta sashimi eran bebai. Hau da, holako sushi, barazki jaliendako sushia, holako arroz pieza bat, eta gero, alga hau hidratatuta gainetik. Nikola, ez dut sekula. Ez ikusiz probau. Baina, julenek gidoian badino. Orduan, agian bada eta agian ez. Izan daiteke ero ez. Hori da. Hori da, bueno, fidatu altzaete ero ez. Erruak berari. Bueno, ni marmitakoi pikante puntu bat botatze gustatzen zaio. Da bendoka pipermino bat. Da gero zein gozu, irabiatu baino lehen, kendu horrekin dirrindu? Kendu, egin beharko nuke. Beitu, ez dudan esan, piper txorixeroak hemen dauzkat, hidratatzen izan ditut, ordu bete duela orde bete. Eta hauek, nik, bueno, behin baino gehiatan esan dizuet. Saltza aukero, irabiatu eta iragazien bardu. Hau da, iragazki fineti pasatu bardu. Orduan, ene zibiliko azala kentzen da aragi erabiltzen ez. Dena erabiliko du, sartuko dut hemen. Eta gero, birrindu eta hori bai, garrantzitsua iragaztea eta finetik, ez? Txino zuloa ondidu denetik. Bestetik, ondo iragazi eta azal guztiak hor gehatuko zaizkidu. Kipula erregosten eta oin piper berdea. Hau, oinarrixa, marmitako batena normala, ez? Tipula da... Bueno, ni piper berde, ni kipulakin bakarrik egiten dut, bai, piper berdi zatzazu botate? Nik kipula pila bat eta ordu bete, ordu terdi kipula ondo erregosten eta batzuk egiten dute hartu kipula hori eta pure irabia ditu pasatu eta pure bat hola egiten dute fin ezer gabe. Eta nik piperrik ez dio botatzen. Nik tipula eta piper berdia bai ala bai, marbitako bai. Eta, gaurkoa berezixa izango danez, zigorrek bebai, osagai berezi bat, normalien ez dutzena jarten, jarrikotza. Tomate udariak bebai, erabili bitxu. Udare erakoak. Nik ez dakit udare erakoak zergatik ditzen den, zen nik udare formie ez dut ikusten. Udarea da holan eta gero zabaltzen da. Hau da, hola. Zu ez ara udare forma. Pertsona forma zara zu. Vale. Baina, bueno, udare formako tomatiak asko ikusten dienak egisa da, dendara eta soi esenean, izeten diela merkienetarikoak, hau bola erakoak eta udare erakoak merkienak eta izaten die, eta egisa da, mamitsuak diela, sukua bebai badukiela, diela gozuak punto azido batekin, eta oso erabiliak, tomate saltzarako, gazpatxorako, salmorejorako, tomate saltzak bebai horrekin itxen diela, holan, erregosten dozunean, edo oinarri baterako berakatzakin, tipulakin da tomatiakin, tomate hau erabiltzia askoz beho nagoa da. Azkenean, niretako behintzat, ez dauka zentzurik, entxadarako tomate hon bat horrek, tomatia bakarra ja, 3 euroko ez da gartzunak. Tomate saltza daiteiko ez. A ver, Patri, ez da kasualitatea. Tomate saltza egiteko saltzen dituzten tomateak latakoak, udare tomateak dira. Bai, hori da. Horrek erabiltzen dira normale. Eta errezeta hau, bueno, orain ditu matea badaudelako, eta, bueno, pixkat egiteko, eta, bueno, galdarreztatu, lehenkoan galdarreztatu nituen tomateak, ekarri nituen jas zurituta, bueno, batzuk duda izan badute nola egiten dan, hor daukat ura izotzakin, hemen daukat ure irakiten, eta egin behar dudana da, aurki irakitzen hasi behar da, gure konbu alga, orduan. Konbu alga, alienígena hau, kanpora.
Oso ondo. Oin botako dut katxugusia barrura. Eta gur honek ja sapori eukiko daue Honek itxasuana, Itxasuan, saboria. Bueno, hori, jentea pixkat esageratzen du, ez? Algak itxaso sapore ematen dut. Bueno, gasixa. Argi dau, emango diotela zerbait, itxasotik atatzen ditugu, eta horren, baina, bueno, ez da holan esageratua. Arrainana ez dutza emango, hori argi dau, baina bai egisa da daukala puntu gazi bat, eta, bueno, itxasoa jolan horitzatza oskun saporia. Hone bai eman digula oin itxasu zeina, batean. Eta oin ingo duguna da, itzaldu. Listo, bota dugu, eta hemen infusio bat, ingo du. Hori da. 10 minutu. Iragazi eta gure, esan dezagun, egaluze salda, mermiteako egiteko, etxian, hau, bai egiten dudala. Agian, alga ez diot horre botatzen, baina katxugusia erabiltzen dut, erabili beharren, ezurrak eta buruak eta espaldima euskatero azala, honekin egiten du marmitako etxean. Hombre, egisa da ikusten duzue, askara egiten dela, eta... Eta kriston zapori dauka. Hori, egisa da. Eta, tomatiekin jarraitukot, eta egisa da, horrek, udare formakuak, supermerkatutan eta merkatutan eta ikuste ditugula, askotarikuak, txerriak, kumatoak, tomate bolakoak, etzakize. Baina, Euskal Herrixan, baditzugu barietate pila bat, eta, indara hilabete pare bat, izan zalian iraiak 10ean, atxabaltan, nire herri onduan itxen da txapelketia. Tomatiana. Ze azkenian, uda bukaeran izaten da, lehiaketa horrek, ospatzen dien egunik aproposenak, ze tomatia dauz, bere puntuan. Aurten, ez da izan urte onena tomatian dako, baina alandabe, egin ja, lehiaketia, eta Hego Euskal Herriko 4 probintzietatik 34 baserritxar hurbildu die, eta barietate desberdinak eta jarri itxuste plazan. Barietate horrein artean, ia, zema dakizkigun, nik apuntatu dazkan, berez, netako errexagoa izango da, hemen Euskal Herriko lan barietate desberdinak. Atxabaltako tomatia. Atxabaltako, tomatua. Gero, hor, non da, lehengune idatzi behar nuen, hor mungia ingurunero badao bat bertakoa dana oso famatu dana. Ia hemen agertzen dan, zuk esan atxabaltakoa, esan dugu atxabaltako arroxa izaten dana. Ez dakizu geixau? Bai, gero, hau, idi bihotzana ero horrebe hori, guria da. Guk etxean hori daukau. Oso mamitxua iruditzen zait. Zein? Loidia. Loidia ez dut ezautzen. Erandioko laua, igeldokoa, pikoluzia. Pikoluzia ezautzen du baita. Perukua. Perukua ez dut ezautzen. Zumbilakoa. Zumbilakoa ez da. Lerineko gorrixa. Lerinekoa baita. Bueno, 34 baritate desberdinak. Dauzkagu hemen. Dauzkagu hemen, eta gisa da, ontxe lanpila bada bizela itxen, hori, aintzinako barietateak eta holan berreskuratzen. Aurrekoan intzotzen holan elkarrizketat Jose Urangari, bera da nekazaritza ekologikoan aditua eta sukaldarixa, eta ingenierua da, eta berak esan dago, 30 urte da biela lanian, horako genak eta lantzen, tomatiak berreskuratzeko eta tomatiekin lan hona haitzeko urtetik urtera. Politza da izena hori izan da, txusi. Itxusia. Tuterako itxusia, feo tudela. Feo baina oso goxua. Bai. Egia esan, tomatea aurten izan duz, aurten desastre bat izan da, tomate kontuak. Zenbat, oraindik, lehengunean bitu junginen mutrikut, esaturranetik mutrikura pasiban, han badagoan talaia bidea. Bai. Eta oraindik ekusien dituen hortu batean, tomate berdeak, guk hemen frigitu genituenak, oraindik eta ez da, batean bat helduko da, baina aurkik enduen bergo, zeiak ustezan landaria dana eta gero, nik hortu txikitsua daukat, orduan, kendu nauenean udakuan negukua jarteko, danak horre berdiak jaso nitxun, eta hor jarri nitxun balkoian, eta sukaldian holan eguzkixan motostan izkina baten, eta batzuk gorri juga, baina beste batzuk. Eta zagarrik ez dut jarri handan banean? Ez hostien, zagarrakin jarri, poltza baten lotuta. Ez dakiz, banana onduekin bebai jarri. Bai? Bananakin? Nik zagarra, nik gure txiputik. Danetatik egin jot, baina batzuk ez dau gorritzerik. Ze, boloxe da bizitza. Eta oso gintzako kolorantea erabilita? Koloratzaia? Kanpotik igual margotuta bai, baina barrutik azido dago goregongo die. Bai. Urtero, bakitu zenbat tomate jaten dan jendiak, media bat egin daue, nik uste dut zuketanik media igoten dugula, alatabe. Baina, 30 kilo bitartean urteko pertsonako. Eta hori kontatzen dute saltzan bebai, ero bakarrik... tomate danean.
Hau da, pizzan, espagetixetan, marmitakuen, aragi bolakin, danakin. Eta ez jatain beste pentsaten. Niri ez da, Ze, 20-30 kilo pentsatzen dauzu asko dala, baina zuk azkenean kontutan auki olako pote txiki batek 400 gramo dauzkala. Entzalada baten bebaiolan pertsonako 500 gramo joango die tomatianak. Bai. Orduan, 20 kilo, ez jatain beste pentsatzen. Ze hori da, jatia bezala 40 aldiz tomatia urtien. 40 egunetan. Bai. Ez da hilabetian nahi beste. Niri gutxi pentsategat. Eta euskal sukaldaritzan, tomatea, eta gaur egungo sukaldaritzan, tomatea errezeta askotan erabiltzen dela. Ez dela holan osagai bat, ez da osagai bat arraroa, esatea moda, algazen bajaten du. Katxua buxial. 100 gramo urtien. Bai, tomatea. Orduan, zuketanik zigor media hori... larri igotzen dago. Baina betikoa, bakizu. Bai, bateok ez dau jango, beste batek 1 kilo. Hori da. Bueno, ikusten zuen moduan, hemen tomateak nola geratzen dian azkenean, ondo zurituta, baina aragia gogor, estirako sinatu ezer, ez? Segundu gutxi batzuk utzita, gurutzea inda, gurutzetik hartzen da gero, ondo zuritu, eta iningo diguna da, asiak kenduko izkigu, eta aragia bakarrik, saltzara, eta badoa pixkanaka, itxura hartzen, ja hor dago, kipula erregozten, oin, tomatea botako diot, eta gero musikak erabiliko ditut, malakatoiak, hauek hartu, moztu, eta gure saltzara ere barrura jungo dira. Ez japentzatzen bape beldurgarrixa errezeta hau, Zeba? Gau beltzekin, umiak zekerra eman diguten, gau beltzekin. Mosorruakin da? Mosorroakin, da zirikatzearekin, da bildurtu, lurrek lehengunean ezoen hartu baina. Lurrek dauka, magalitxea dauka. Eta doa, beldurtzera jendia, eta kabian itxartu aldoztezu eta amari susto bat emongotzet, eta txama ipakian. Zuzura ma esnatzen da nien ez da, malaletxea daukat. Esnatzen badute. Behitunik, haukinauen lankide bat, txorinen, eta ez estan, katuan umiak, katakumiak. Ja, eske dia aman igualak, aman berdinak atea zaizkit. Bai, nik berdina pentsatzen du. Patrizia Viteli, berdina pentsatzen du. Ez dakit, zu metan bihurrixa izan zinen, hori entzun dut. Eta hor, eua presen. Bai, ezin kasu erikan. Ez ziaten, eninuten ikusten, basuan egoten nintzen guztia. Gaur gau baltza, harima gaua, herri batzutan ospatzen da, eta berez gau beldurgarria da, edo jendia kontatze itxuk ondairak gauarakin, eriotzakin eta iluntasunakin erlazionatutak, umiak batzuk mosorrut itxen die, kalabazak pila bat ikusten diolan kandelakin barruan, eta gau berezixa da, egisa da, azkenengo urtiotan berreskuratu indala, zezan, lehen ospatzen zan ospakizun bat, azkenengo urtiotan, hori, herri bakoitzak, nolabait ospatzen da bela, ez? Egisa da, nik arrasaten gure zonan ez da bapi ospatzen, getxon be ez da ospatzen, baina mutriku aldian hor, eta nik entzun dut, ospatzen da. Harimen gauero, gau beltza. Hori da. Guke egia esan, gurin, nik gaztean intzenean, umetan, nik ez dut ezagutu gure inguruan ospatzerik olakoik, eta egia da, hori, oin duela urte batzuk eta, hor, ni pelikuletan entzuten, Halloween. Halloweenen gatik uste dut hasi dela. Eta, gero enteratu nintzen Euskal Herrian ere, zegoela ohitura ospatzeko, baina ni nire inguruan ez dut ezagutu olakorik, Nik uste dut dela, gaur egun nintzen dugun ospakizuna Halloweenetik olan apurtxo bat hartuta dauela, eta hori dela berrinterpretazio bat, ez? Eitzen dana. Baina, ospatzia beti aitzakisa da kalera urtetzeko, ondo pasateko lagunekin egoteko da kontsumitzeko kalietan, beraz, esango, ondo dagoela. Mesatara gaur egun nina inorrez da juten, baina gero santu guztiak ondo gurtzen ditugu. Olakoak, tomatea barrura, betio, piper txorixeroak ere, barrura, zu ere, barrura, hauek ondo hidratatatuta, eta bestela askarri hidratatzeko, 3 irekinaldi, 3 urrotzekin, hau da, gapikoan jarri urrotzekin, irekinaldi bat, kendu ura, urrotza berriro, 3 irekinaldi holan, eta askarri hidratatuko genituzke gure piper txorixeroak. Eta hauek esan dakoak, gero birrindu eta iragazin behar dudanez, berdin zait, azalda guzti hor jartzea. Egurra honi. Hala ba. Egurra. Ez lehen, ezagozuna elixan da, jendiegia ez dauela sinisten da, santuekin da, hori, ontxe, abenduan eskondu dikenaz, bakizu. Eta esan hostien, elixatik izango da? Hanik, ez da elixatik izango, zenik ere elixan
ez dut sinisten, edo atean az, Bai? berez, ez dut sinisten. Eta ez hostien, baina gaur egun, inobezek ez dut sinisten, bakarrik politxa dalako aizkontzen die elitxatik danik. Bai, zera. Hori, holan badani ez da izen eus, iruditzen zai gauza bat, horregatik... Bai, ez da git, nik besta, ez dut esko ulertzen. Baina, argi dau, gau honetan, jendiak eta umiek batez be, aldre bezkerixak itxe itxuzera, eta hau, beldurrarrixa ez, baina marmitako aldre bezkeria bat bada. Ez, zehor? Horrela ditu, denekin nola deitu. Bihurrikeria bat. Marmitakoa, eta batzuk esango dute. Tomatea bota diot, ez da izan, piper txorixeroak, hau ez da bizkaita saltza bat, Ez. Hau da, marmitakorako, oinarrian erabiliko dugun, piper txorixero eta musika saltza. Eta gisa da musikak igual egiten dutzue, holan, zelako exotiko, eta baina pipertxorizeruan eta bizkaitxar zantzan botatan gako zagarra da. Azkenean honek funtzio berdina dauka, ez? Gozotasuna emongotza, eta puntu hori emongotza. Beraz, gero dana irabietuta jongo da, hori, eta goxo. Hemen, garrantzitsua, Probatzea. musikak helduak egotea, oso ondo. Listo, eta gure katxubuxia, gure dasi salda, dagoeneko dasi salda, hidratatu zaigu, eta oin ingo duna da, 2 buelta eman honi. Bai? Eta hausikor, iragazingo zu, ez da birrintzen, ez da katxubuxia betik kendu itzen da. Ez, iragaziten da, dasi hau izango zen, oinarria, baniten duten, sopa, nola da? Miso sopa. Oida, miso sofan, oinarria dasia da, eta bereien salda pila baten oinarria hori da. Orduan, honekin, gero, egurra emango diotuni. Bai? Iten dena da, iragazi eta gero erabili aldugu miso sopa bat egiteko. Saltzen dituzte, sobrako lan miso sopanak ere. Baina aukeran, aukeran, hori, misoa, daulan hartzitutako pasta bat izango esan bezala pate baten formatuan saltzen da, eta berez miso sopa naiz eta hola sobretsuak eta saldu, da oinarri hau, eta gero bota biozu hartzitutako miso hori holan koiarakadat ona barrura, eta buelta pare bat eman da, hori da benetazko miso sopa. Gainera, ezin da irekin, zer bestela hartzitutakoa hiliten da, eta ez da interesgarria digestiorako da hartzen dan arrazoientzako, orduan hori holan, sopa bat, goxo-goxua. Bai, gure etxean gustatzen da, eta neguan ohitura baduk hartzeko. Baitu. Bueno, honekin behar duena da, ordu erdizero irakin behar dugu. Gero, birrindu ingo dugu, iragazingo dugu berriro, eta gero izango da, marmita gorria bai, pasatzen gara berriro marmitako baten itxura ero hartzera. Patatak zuritu ingo ditut, kraskatu ingo ditugu, eta saltza honetan egozingo ditugu. Eta azkenean, hor, jentea batek kozinatzen nik egiten duan da, irakiten dagoela, egaluze zatia bota, itzali, tapa jarri, eta 2-3 minutuan gure marmitakoa indago. Nola egongo dan? Gurekin jarraitu. Bueltan gara txorienetarrak, Bitelli eta Iturrieta, eta, bueno, horre ja, hor dara mazkio, 5 minutu ero irakiten, ploplo. Eta zer ezingo dituguna da, hori, bitu hor galdera dauka, Patrizuetzako. Bota. Marmitakorako, leka patatak, porru patatak, nola karraskatu, tamainoak, badaude jente batzu, oso handia, nik gustatzen ezkiz, mokaduko tamainoko, eta badaude batzuk, krak! Zigor, lehenko gunean esaten gauen, eskukada bat intxaur, edo fruitu lehor. Da eskukadak dauz, 5 urteko umienak, eta olako eskutzar batzuk. Hauak bebai, desberdina dauz, hau txiki-txikitxue dauz, eta gero beste batzuk ez dauzu. Ne hori betetzeko. Dauz, pusketa batzuk, hori inok ez ditula hauan sartu. Ezin dituz. Olakoak. Ez, baina, hemendik 2 krasketa bakarrik, bai. Bai. Eta ni banaiz txikiak, eta, gero, hor, egia da, desegiten juten dala patata eta pusketa txikiagoak geratzen direla. Baina horren besterainoko ez. Nola esaten zabien olako aintzinetako sukadaritza liburutan, kraskar tipo abuela. Amama estilora kraskatu, ez? Ama era, ero bai. Bueno, azkenean da kraskatzea, eta nik, izan behar du, ni egia nahi, da beti leka patatak, porru patatak, eta marmitakoa, eta patatak errixarrera, zapaldu iten ditu da. Ni naiz, patata, txikitan holan sartzen zizkiaten, holan gustatzen zitaidan, eta hori geratu zaiten, nik holan beti sardexkarekin moztu ero goiarekin dagoen tamainan, ez gustatzen, ni gustatzen zait,
tamaino hartu, birrindu dana ondo, eta ero hola jatia. Bueno, sukaldaritza begisa da beti dauela oroitzapenekin eta holan elkartuta, beraz, nik bakitu zeitzen lehen. Zer? Txikitan da itxoten bakoitzean, gogoratu ez da pila bat. Bueno, da gauza mundu osoak nik uste ditzen dagoela, txokolatezko horrek gaietan Maria gaietak deitzen zienak, txokolatiakin bilduta, olako sandwich batein, eta gero kakao edarixan, kakao eta esnetan holan busti, isagurtu arte da hori jan. Eta txikitako gauza bat, eta hori jate duten bakoitzean, da, oroitzapenak. Eta oroitzapenak hemen ez dakit marmitakuanak etorriko jakun, ze... Arazo txiki bat duko. 2.0 da, ze arazo mutil. Nondo pipermina? Birrindu dana. Alberto, asko pikatzen du honek, Horrek bai, gainera gaur egisa izango da. Bai, bueno, oin esan dakoak. Berez, errezeta piper txorixero eta musika saltza honen errezeta, hartzaken dauka bat, olakoa. Eta gukingo duna, hoxe, hau, birrindu du, gainera ja dagoeneko, ez hor marmitako batzuk ataratzen izkizut, oso urtsua direla eta likidoak, ez? Ba, hone ja, berez ja dazkan barazki guztiekin eta, bueno, ba, lodia da. Hone ja bere gorputza badauka, ez? Orduan, horra botako dugu, hartu, irakiten jarriko dugu, 25 minutu ero, hemen izango irakiten, eta oraindik eta gorputz pixka gehiago, gero jokatu aldu urarekin, ur pixkat, oso lodia datu zeula, ur pixkat. Burduntzali bat ekarriko diazu, Patri, mesez? Bai, tabakitzu zeren oroitzapena ez daukaten? Ze nazen akordatzen zen, joan zen urtean, itxen genitun errezeta klasikoak eta ero 2.0 errezetak. Eta marmitakoakin, ze 2.0 errezeta ingauen ze. Hau, azte azkenetan zan, ostegunetan, bueno, egun horreitan, hau perfektu joango zen. Baina enaz akordaten. Hau 2.0 zuk uste zu, hau da bihurrikari bat. 2.0 bada, joan zen urtean... Nokote batzu ezazkit buskatu. Bueno. Baina, nik uste bere garaian nolako zerbait hemen inuena, eta usteot izan zela, pintxo bat modukoa. Eta zan, marmitako batez euskan hori, osai guztia, patata oinarria konfitatuta holan xerrata moztuta, gero gainean egaluzia holan tataki holako antzeko zerbait ero erdi gordina, eta gero ze osai eta kipula erregozi ohe bat, ez? Azkenean, bueno, marmitako batean dauzkagun osai guztiak, baina testura eta leku ezberdinetan jarrita, hori izango zen. Eta hau ikusiko, denbora pasatzen denean, patata ina dauenean da egaluziakin, ia begisak itxi da gogoratzea euskun marmitako batera. Ez dakinik. Kontua da, honeko 20 minutu utzi behar duela hemen. Plop. Egosten, gero, hau ere, mokaduko ataletan egaluzia moztuko dugu, eta esan dakoa, azkenian sartu, itzali eta urrutzeko. Bueno, ikusgarri dago, egia esan, nik probatu, hartuko jara bat, gatz puntuan probatu dutein, Patri, eta ez diot musikan zapore gehiagi hartzen. Egia esan, marmitako zaporia dauka, ez diot hartzen. Marmitakoan zaporia dauka? Pikante bez dau asko? Ez dau. Bueno, ebaluzia hemen, gatzakin, ondu eta esan dakoa. Gure txian, Zua itzali? Kenduko zut. 2 buelta eman. Eta tapa jarri. Eta oin, tardatzen dugun denboran, plateratera, koiarra pare bat. Eta hori, testura behitu, esaten dara, nire amamak egin lodi eta ez da izer. Zure amamak katxua buxi erabiltzen altzauen. Badakizu lehen hitz egiten egon naizela, hemen irratiko batekin, eta daukala datorren aste bukaeran... Tradizioa? Ez. Platersakon batean, ez? Bale. Daukala kuadrian koendako, 25 lagunendako marmitakoa prestatu beharra. Ostras. Eta esan dio, gu, behitu, nik uste dut, sobera izango duela katxu guzia. Orduan, gero, gerturatu, pasatu emendik, txorienetik, eta zer da hori katxu gero, ahora saldu behar zen, bueno, egaluz, lehorrat, ez da izan. Eta hori nola, bueno, gero kontutan izan, etorriko dela, eta salduko digula. Xona. Honek, bueno, atal finak hartuko jut, baina nik horrela, egaluze hau, inda do. Honek ez du behar gehiago.
Orduan, Patri, pare bat koiara, mesedez? Bai, ze horrek azkenean, hori, biguntxo dau, azkenean kanpotik, egia dau, barrutik batzutan, puntu gordina bai badauka, baina, dau, bere puntuan, nietako hori da, bai, egaluzian puntua, Eta gutxi egia. zenbat aldiz jan izan dugu egaluzia gordinek? Gaur egun, zenbat kulturalki, hemen ikusten dala, ero jan izan dugula, ja, tatakiak, tartarrak, tagit, baukaula goitura jateko lan, ez? Bai, baukau. Bueno, hemen daukazu lagunok, gure marmitako aldrebeskeria. Eta izena ona bada, ea, zaporea zein da. Zaporea Nik hemen, biteldi, hartu ba? Ez. Venga. Nolan. Gotzunik. Hala, ume. Eta atun zatitxua mesez. Venga. Hala. Jani zuela. Eskerrik asko. Nik helduen bezala, zuk umien bezala. Umie, a ber, Ume nausia. eskua altzatzeko hor, zenbat nagusi dauden, patata apurtzeko ohitura daukatenak. Hau, Patri, onda oin arte. Lantxikolan, onda bor, zu ikustean hor. Eta oin zure mingaina dago, zaporik hartu aldio zain bero. Ontxe ingotzat putz. Beio. Bikain dau. Datorren urtean, Zornotzako jaietako marmitako txapelketan, holako zerbait aurkeztu behar dut. Aurten 3.000 lagun, ez da izan batu dira. Baditxunik, Algordako Portu Zerrako jaixetan. Eta zer aurkeztu duzu? Marmitako hau. Krema uste. Ez, leka krema beste egun baterako. Bueno, gaurko, ontxe ingo. Eta hori, leka krema bat, leka pure bat, kalabazina beba eukiko dau, eta, egitxa da, nik ekarri dutela errezetan nahiko normalaz, hemen batzutan ekartze ditugu olako gauza ikusgarrixak, baina gero etxien egunero etxien ditugun gauzak egitxa esan, ez dauken misterio handirik, bez. Eta egitxa da, errezeta hau oso ona geratzen dela, oso erreza dela, merkia, eta hola nintzen da. Porrua kurri apurtxo batekin erregoziko eta gero kuiatxoa eta leka gehituko ditugu, ura eta utziko 20 minutuan berotzen, irekiten. Bitartean engo ditugu ogitxigorkiak eta gero izango da krema birrindu, ogitxigorkiekin zerbitzatu eta oliba apurtxo batekin. Holan gordina gainetik edo lako zeo ze. Oso, no? Betio hemen, pure honetan, o krema honetan, ezberdin ikusten duela, normalean hemen kremak eta egiten ditugunean, patata ero gehitzen da, ez, gorputza emateko, testura emateko, eta gaina, merke aldera juten da, eta neutroa da, zapore neutroa da, ez? Kasu honetan, horren funtzioa gehiago kuiatxoak egingo du, ze kuiatxoak gehiago esan zapore gehiagi ez dauka, batzu ez dauka, lekak ez daukate zapore, nola ez daukatela zapore lekak? Badauka, Eta leka patata batzuk, gero leka pure batek, leka botatzen dizkiozunean, nabaritzen da. Nik, betio etxean, udan egia da, purea egiten duenean, pixkatanetik, harrapatzen duena botatzen diot, eta lekak tartean egoten dira. Eta lekak bota, segero neguan, etxean purea kremak egiten ditugu, eta lekak ez dizkigu botatzen, ez daudelako, ez? Eta lekak izatea, ero ez izatea, zaporean pila bat alderatzen da. Eta hemen ingenuen oso goxoa eratu zen, hauen asun krema bat, osinak hartu eta krema. Eta osinoien oinarria ero gorputza ematen ziona, kuiatxoa izan zen. Zaporea gehiena osinak ematen zion, kuiatxoak hor gehiegi ez zion ematen, baina bai ematen du, testura hori, loditu egiten du, potoldu. Eta hor, Eta gero hemen, kurria daukau. Azkenean, espezio bat erabili, ero beste bat, era bat hemen eskaiadar bat erogotako genekoe, beste errezeta bat izango zen, eta batez ere, hola makigu, kurria ero erabiltzen duen errezetetan, nabaritzen da. Hori da, zaporia emoten dotzala. Eta gero, hau, soso pentsatzen jatzu edo, gero, gehitxurik, uretan egozi biharrean, ez dakit koko esnean, gehitxuleike hori, espeziak, eta holakoak. Baina nik behitxu, ez dakit aman kalabaza krema dalako, nik badakit, ez dakit kalabaza krema. Labian erreten badozu, edo lan erregosten badozu apurtxo bat, porrutxo bat, kurri apurtxo bat, koko esneakin, hobeto geratzen dela, edo, krematxu hau desberdin,
interesgarriago, nire amak beti itxen dau, egositxa. Da negozi. Porrua, patata eta kalabaza, eta ez dakidan txikitatik hori proba izan dutelako, gero gaztatxo pare batzukin, baina nira, geixen itxen, geixen gustatzen jatena. Gero nik etxean, egisa da ez dutela gola neitzen, geixau, erregozte ditxulako, erretze ditxulako, hori ez, barazkixak eta laban, da gustatzen jat, beste puntu bat emotia, baina nire amana probatzaten ez, ze simplea eta ze goxua. Bueno, eta hemen bai izango denukela, errezeta bat, erabat veganoa, hemen ez daukagu aragi munduko ezer, eta, bueno, horrek ematen dugu itzeiteko gaur egun, hor eskoletan eta, polemika, gatazka bat egon da, ez? Bai, itzeiten da, hor badaude guraso batzuk, barazki jalea direla, eta nahi dute beraien seme alabendako eskolan menu barazki jale izatea, ez? Eskoletan, aukera nik lan induanean eskolentzako eta horrela, Zuatza uartean, edo udalekuetan, ez? Hor, 500 ume etortze ziren, eta 500 umeren artean, gehien bat, han izatezan, alergi kontuak, ez? Bai. Alergi kontuekin, etortze zitzaizun, egunero sartu dira, ez dakit nungo eskola, eta ez dakit nungo eskola. Etortze zan medikua, eta, zigor, dauzkazu, bi arrautzari alergia diotena, beste bi ero hiru esnekirik ezin dutena gartu, eta orduan, han, Zuatzan geneukan menua, moldatzen gendun horien dako, ez? Hori gaur egun eskoletan badago, ez? Eskoletako sukaldaria gaina urte guztian ume horiek dauzkate, orduan badakite ze alergeno edo dauden, ez? Orduan badakute zeliakoa daude ez da izen bat, ez da izen, eta moldatzen dituzte beti menuak horien arabera. Gero, eskola batzuetan, erlijio kontuak ere kontutan izaten dira, eta hor, egoten da, menu musulmana, ero zaten dela, txerrikirik gabekoa, ez? Nik entzutena hori, polemika eta egon dela, karo, menuak normalen izaten dira, oro jaliak eta alergiendako kontuan izaten da, baina, karo, gero, erlijioa, gero tartian, etika da kontuak horre, karo, batzundako, eziera danak sartu bide da menua inbeste desberdin bier. Ez dakit. Nik zalantzak dauzkat. Kontu da hor gaia hor dagoela, eta, itzeiten da, eta gure inguruan da entzuten dugu, eta azkenean, gure eskolan behintzat ikusten duguna da, hori bi menu daudela, eta gero, gehi, alergia eta daukatenak, eta, segun ze eskola dan, ze badaude eskola txikiak, egun da piku umetakoak edo, eta hor, agian, arazo gutxeo izan alda, holako menu ezberdinak ero prestatzen, beti aukera dagoelako, ero, ja, izaten bada, sortzireun, nik ikasten nuen ikastolan gaur egun, 700 da piku umeri ematen dite jaten. Orduan hor, ja, ez da 3 lagunentzako, gehiago ondako inbartuzun zerbait ezberdina, orduan, aldatu iten da, eta, kontu da polemika hor dagoela, batzuk aldeko, bestatzuk kontrako, eta, hor... Hementxe, hori, debatia, ez da gure esku. Beraz, hombre, gisa da, aukeria baldin badaukotzu, ondo egongo zela da, ondako menu bat itxia, baina asko baliabide kontua da, eskola txiki asko ez dakit aukiko daben horrendako aurre kontuak, eta, hementxe. Jatetxetara bueltat, hori junda, hori jatetxe guztiek gaur egun zer, norbait editzen duen erreserba bat iteko, galder egiten zen, zen lagun, zer horretan enterriko zarete, noren izenean, alergikorik aldago, dago norbait dola, eta hori da, galdera bat, jatetxe askotan iten dizutena, zuk ordu hartu behar duzunean, mai hartzeko garaian. Baina, behitxu, hori, oindala gutxego nintzen ni, lehenko kontako zut Galiziakoa, lehenko kontako zut errezetia, gero Galizia joango gara, gero. Hementxe, bakitzu, barazki krema bat, oso simplia gabizela itxen, porrua erregozi dugu kurri apurtxo batekin, sapori hartzeko, oinarri xan, eta ointxe, lekak, hementxeako bai, kuiatxoa, ura, eta hola negoziko 20 minutuan edo. Bitxartian, inditzugu askar, olako 20 txigorki batzuk. Ze barazki krema netako beti, 20 txigorki xakin, hori da, hori, lagungarririk onena. Eta Galizian egon nintzen lagunekin, olako despedida baten, antolatu sostiela. Koruñen da joan ginen olako Michelin izar batera. Eta, justo, ne lagun miren, zeliaka. Ne lagun nahiak, alergia pila bat ditxu, baina pila bat. Eta, danok jangauen dastatze menu hori, eta danok, mirenek, zeliaka danak, isa berdina bakarrik plater bat aldatu zotzien, eta besti, aldatu zotzien da, emon zotzien holan alternatibak,
Eta azkenean, danok jangaun, isa dana berdina. Bai, Orduan, moldatu- pentsa baten, moldatu ziren, baina primeran. Jatetxe asko gari dira aukera ematen errezeta ia oso gutxi aldatuz, gauza kenduz ero gehituz, ia errezeta berdin auki eta horrekin alergeno batzuk kentzen guk. Horren inguruko jatetxe eta honen hitz egin genuen hemen, eta egon ginen Txiloe garatu genuen Palma uartean, eta han jatetxe bat daukate, el Duende del Fuego deitzen dana, eta arek alergeno guztiendako aukera dauka. Orduan berak esaten du. Niretzako jatetxe batera jutea lagunekin da, ondo pasatzera jutea. Zup jutean beldurrarekin, ez dakit hau janalko dudan bestearekin, ze batzuek, ez da berdina, tripako min pixa bat eitea, ero ospitalera eraman behar izatea, segun ze alergia daukasun. Eta berak esateu, hemen aukera izatea, ez? Nire jatetxean, edonor etorri alda, eta daukaguz menuak denentzako. Eta menu berdina, zeukan, errezeta hontan, zeliakoi aukentzen dien, bestei, veganoa badira, beste hau kendu ero gehitu iten dien. Eta horrekin, menu berdina aldatzeko aukera zeukan, eta, artista bat tipoa, eta gaur egunean daukagunera, eguneratua. Horia. Bitxu zigor, hemen txe, ura gehitxuot, estali arte, busten jarriot, ontsa hasiko da hor... Topera, borbor, amarrera, eta hori, esan dako ontsa tapa jarriko zau, eta haukiku 20 minutu zu ertainean edo. Bueltan etorriko gara, hau birrintzen, ogitxe gorkixak prest, olixua pikanti, igual botako zat, bai, hortxe baukat lokalizatuta, eta bueltan izango gara. Hemo izkuzu, zuendako 30 segundo. Hemen Julen etorri bazamen, padre. Zeba, taper moruan eruteko. Nekak ez daukate zeren zapori. Usaia bintza bauki, Ostra, eta zaporia, batzuk maionezakin, nik betu lekak... Lekak maionezakin? Bai. Lekak hemen txorienen initu ensaladan, gaina zapoarekin eta ensaladan, zapo eta tomatearekin, oso goxuak geratzen direla baita lekak, gaina, udako barazki bat izan da, erra geratzen da fresko, beste modua jateko, eta asko, nire bikotearen etxean jaten ziren, arrautza egozia eta tomate atalo batzuk, eta horrekin erra geratzen ziren. Bai. Ez daukatela zaporek eta maionesarekin, nik leka maionesarekin, ez ditut ikusi ere. Netxean asaloria, bai, maionesakin botaten zan. Arraina, asaloria, eta zer gehiago. Osa gutxi gehiago. Egisa zan, baina egisa da, jende daukala oitxurian lekak eta botateko nire etxean beti indie uradiazpiko eta berak ezakin. Oliarre bat, hori bai. Oliarre bat, eta gero nik ezagutu jendia, hau da, nire senarrak, ospinakin. Baita, nire etxean ere hori izan den. Olio, ospina, arrautza, maonesa. Bueno. Beraz, lehen erregara marmitakoakin. Eta orain? Berriro erreko gara, baina lasai, erredura daukazunean mingainan, ez du ezer sentitzen mingainak. Ez? Txorien grabatzen basabiz behintzat? Bai, batzutan ikasi inbarko genuke hori esatean, eta orain erlojutxu bat zuentzako segundu gutxi batzuk ez dira izango, guretzako 5 minutu izango dira, hau otzitu bitartean, eta orain txegatoz. Jola xebie da batzutan bai. Eta hemen txesan dakoa, lagungarririk onena? Bai, oine, zure lagungarri beti honen inguruan ere hitzein aldu. Zeba? Lagungarrien tamainoa, lehen patata kraskatzeko garaian, esan dut. Hau mokadutxu tamaineko data. Mokadutxukua... Zabaldu gua. Zabaldu? A ber, 16 puntu dauzkaten. Zabaldu. Josi no inuten, A ber, kabitzen gatzu? Purerik ez da jartzen, nora? Kabitzen gatzu. Pure eta kabitzen, ogia baino ez, Bueno, ontxe konprauko zu. Hemen txe, gure leka krema. Nila hogia jandut, ordu nuen ja... Oin bakarrik barazki kremia. Guk etxen hogia ez daukoen, baku zaiten du, honek opitxoak hartoanak. Hartoanak ero, horrek kreskatuta. Oso ondo geratzen die, eta... Zona. Pureak, eta pikantea botatzen zo, biteli. Eta kurri puntu edo bai. Bai, kurria bai, eta pikantea? Bueno, mutil.
Zu pikanti botatza zuen nahi ba, nien askexatu. Erra, Kurriana, gustatu zait. Horrengoan etxean imar du kurriarekin, behitu. Oso goiz, ba. Bihar zimar... Bixar baina. Ez, bihar jaideko. Zuk ez dakit ni bai? Ja, bihar... Hala, azte luzea dukago horretik, gozatu, eta aztelenean, gozo bai. Aztelenean bai. Aur.